Lab sindikatuak jakinarazi duenez, Espainiako gobernuak Kantabrian duen ordezkaritzak debekatu egin du Rafa Diezi bihar helduesoko espetxegan egitekoak ziren ekitaldia. Hori dugu gaur albiste nagusia, baino bestelakoak ere baditugu eta jarraian dituzue laburbilduta lerroburuetan. Rafa Diezi heldueson egitekoak diren harrera debekatu du Espainiako gobernuko ordezkaritzak. Kantabrian duen ordezkaritzak argudiatu duenez, epez kanpo eman diote ekitaldiaren berri. Gainera, azaldu du Guardia Zibilaren txosten batek ekitaldia egiteko aukera ezetsi duela segurtasun arrazoiengatik. Espainiako gobernuak bestealde baztertu egin du Konstituzioko 155. artikulua baliatzea Katalunian salbuespen neurriak ezartzeko. Horrek Kataluniako autonomia estatutuan esku hartzea ahalbidetuko lioke Espainiari. Aitzitik Rafael Hernando Espainiako Kongresuko Alderdi Popularraren bozeramaleak denbora kontuak eta arrazoi juridikoak argudiatu ditu artikulua ez baliatzeko, baina baieztatu du beste formula batzuk dituztela independentistei aurre egiteko. Nazio Batuen Erakundeak Kolonbian duen misioak Farkeko gerrillaren kideen armen azken edukiontzia atera zuen atzo, baieztatu dutenez, Farkek 8.112 arma eman ditu eta ia 1,3 milioi kartutxo. Iraiaren lehenengoan bilakatuko da Fark alderdi politiko. Talidomidaren biktimei kalte ordainak eman beharko dizkiete 2018an. Batzorde zientifiko bakar batek izango du azken hitza kasu guztietan eta autonomia erkidego bakoitzak kaltetuen erregistroa egin beharko du. Osakidetzarekin bilera egiteko zain daude biktimak. Aurtengo Bilboko aste nagusiko txupinera eta pregoilari izendatu dituzte Ana Ortiz Ballesteros eta Nati Obeieiro. Urren ez urren, askapena konpartsari egokitu zaio aurten, txupineraren ordezkaritza, pregoilaria berriz, ongietorri errefuxiatuak plataformako kidea da. Astelenean ospatu zen Donostiako kaian piraten urteroko abordaia. Aurtengoa 15. edizioa da eta guztira 1.700 bat pertsonek hartu zuten parte, naiz eta galerna alertak abordaia kai barrura mugatu zuen. Eta astelenean hasi ziren beste alde burlatako jaiak, gure lankide Josu Ganuza eta Xabier Beltzunegi bertan izan ziren eta Amaia Domeño txistulariak eta Jose Farraldoiak abiatutako jaien berri emango digute. Drogen arriskuen murrizketaren alde lan egiten du Egoak elkarteak udan egiten dituzte ateraldi gehien furgonetarekin festaguneetara ateratzen dira. Egitasmoa aurrera ateratzen duten 3 lagunekin bildu gara haien lana gertutik ezagutzeko. Kirolean Mikel Landa dugu albiste. Movistar Team taldeak 2 urtez fitxatu duelako. Beste alde pilotan Urrutiko Etxea eta Larunbe atera dira garaiet Labastidako txapelketako finalean. Futbolean Atletikeko mutilak Grezian diraia da, bihar izango dute Europako txapelketan sartzeko azken kanporaketako lehen partida Panathinaikosen aurka. Azkenik Retabet Bilbao Basketek fitxaketa berri bat egin du 26 urteko Ricardo Fischer brasildarra. Eta dagoeneko hasi da Iruñeko zentral antzokiak udarako antolatu duen musika plazan egitaragua. Hurrengo 3 ostiraletan The Lazy Daisy Band, Rockstars eta The Disappointments taldeek kontzertuak eskainiko dituzte Burgoen enparantzan. Lab sindikatuak jakinarazi duenez, Espainiako gobernuak Kantabrian duen ordezkaritzak debekatu egin du Rafa Diezi bihar helduesoko espetxean egitekoak diren ekitaldia. Gobernu ordezkaritzaren arabera, 10 eta 30 egun bitarteko epea dago ekitaldiak antolatzeko asmoen berri emateko, baina helduesokoa 6 egun lehenago jakinarazi zuten. Hala ere, ordezkaritzako iturriek erantzi dute Guardia Zibilak txosten batean ekitaldia egitea ezetsi duela segurtasun arrazoiengatik. Labek helegitea aurkeztu du eta Diezi omenaldia egiteko modua aztertzen ari da.
Bihar geratuko da aske Rafa Diez labeko idazkari nagusio eta bateragun auzian zigortutakoa. 2009ko urrian atxilotu zuten eta 2011an ezarri zioten 6 urte eta erdiko espetxe zigorra. Familia arazoengatik tarte batez aske egon eta gero berriro espetxeratu zuten eta osorik bete du zigorra. Azken urteotan asko izan dira Diez kartzelatik ateratzea eskatu dutenak. Iazko urrian esaterako, Rafa gure artera manifestua sinatu zuten 30 pertsona ezagunek. Hauek izan ziren Diezen seme, Naike Diezen hitzak, ekitaldia. Horregaitik gaur mahai gainean jartzen dugun manifestuaren ibilbidea hemen hasi eta bukatzen da. Helburua batetik, gaia berriro bergizarteratzea delako. Euskal gizartearen ardura delako egun dugun blokeo politikoari aurre egitea eta aldarrikatzen ditugun minimoak egikaritzea. Eta bestetik nahikoa delako, honekin amaitu behar dugulako. Gure ezberdintasunek inoiz bateratasun bat izan dezakete. Ea gaurdanik, ertzak lehuntzen hasten garen, bakea baitugu irabazteko. Dignidad y Justizia elkarteak Espainiako Auzitegi Nazionalean eskatu zuen debekatzeko Diezi harrera egiteko biharko antolatu diren ekitaldiak. Lehenengoa, Helduesoko espetxearen ahatarian aurre ikusia zegoen goizeko 8etan, bigarrena berriz, Lasarte Orian arratsaldeko 7:00. Que cedieran la palabra, tendieron su mano, fueron detenidas. Aquest 11 de setembre omplim els carrers de Lleida, Berga, Salt, Tarragona i Barcelona. Espainiako gobernuak ez du oraingoz salbuespen neurririk ezarriko Katalunian. Konstituzioko 155. artikulua baliatu ahal dute salbuespen neurri gisa aplikatzeko. Prozesu subiranista hasi zenetik etengabeko mehatxuak jasan ditu Kataluniak, Espainiako gobernuak artikulu hori ezarriko zuelakoan. Hala, Kataluniako autonomia estatutuan esku har lezake Espainiako gobernuak. PPek ordea baztertu egin du aukera hori datorren urriaren bateko galdeketari begira. Izan ere, Rafael Hernando, Espainiako Kongresuko PPren bozeramaileak adierazi zuen, prozedura luzea eta konplexua zela. Zentzurik gabekoa, argudiatu zuenez, denbora kontuengatik eta arrazoi juridikoengatik. Hala ere, ez dira besoak gurutzaturik geldituko Hernandok baieztatu baitzuen beste formula batzuk daudela kontsultari aurre egiteko. Kataluniako parlamentuak legeak bozkatzeko prozedura azkarra onartu zuen, baina segituan helegitea jarri zuen Espainiak eta Auzitegi Konstituzionalak baliogabe utzi zuen arau hori. Halaber, Kataluniako gobernuak helegitea jarri zion erabaki horri eskubide gehiegikeria argudiatuta. Gaur eginen du ebazpena Auzitegi Konstituzionalak. Gaur bildu da gainera oporren ostean Kataluniako parlamentuko mahaia eta gai zerrendan erreferendum legea ez baldin badago ere, ziurrena da gaiari helduko diotela. Dena den, Junts pel Sik eta Kupek irakurketa bakarrean onartu nahi dituzte erreferendum legea eta trantsizio juridikorako legea. Galdeketaren kanpaina irailaren 15ean hasiko dute alderdiek, diada egin eta 4 egun geroago. Bestalde, irailaren 11ko diadaren prestaketak aurrera doaz. Milaka katalan independentista batzen dira egun horretan, eta aurtengo leloa baiezkoaren diada da. Bertan parte hartuko dute ere galdeketan baiezkoaren alde dauden alderdiek. Euskal Herrian, Donostian zehazki, Kataluniako prozesuaren aldeko elkartasun agerraldi handia izan zen abuztuaren 12an. Herri oso bat mugimenduan, Kataluniarekin bat, demokraziarekin bat lopean, esteladez eta ikurrinez bete zituzten kaleak, 3.000 lagun inguru batu ziren mobilizaziora. Nazio Batuen erakundeak Kolonbian duen misioak Farkeko kideen armen azken edukiontzia atera du. Emandako urratsonek amaiera emango dio armagabetzearen prozesuari behin betiko urratsa da desmobilizatzeko bidean. Juan Manuel Santos Kolonbiako presidenteak gainbegiratu du ekitaldia, bai eta Jean Arnault, Nazio Batuen erakundeak herrian duen misioaren buruak. Farkeko hainbat agintari eta ordezkari ere izan dira bertan. Hoy efectivamente es el último suspiro de ese conflicto. Con
esta dejación de armas con los últimos contenedores, el conflicto realmente termina. Y comienza una fase nueva en la vida de nuestra nación, donde todos que somos hijos de una misma nación, tenemos que construir esa paz. Arnautek baieztatu du gerrillak 8.112 arma eman dituela eta ia 1,3 milioi kartutxo horiek erraustu egin dituzte jada. Ahora quiero también reportar que al día de hoy se concluye también la destrucción de todo el material inestable. Lanzagranada de 40 milímetros. Número 001682. Desarmado. Nazio Batuen erakundeak urtu egingo du armamentua eta 3 monumentu egingo ditu New Yorken, Habanan eta Kolonbian zehaztu beharreko toki batean. Joan den urteko azaroan sinatu zuten Juan Manuel Santos Kolonbiako presidenteak eta Rodrigo Londoño Timochenko Farkeko buruzagi nagusiak bake akordioa. Era honetan gatazka armatuko 52 urteri amaiera jarri zioten Kolonbian. Farkek iragarri duenez, iraiaren batean bihurtuko da alderdi politiko Bogotan egindako bilera batean erabaki dutenez. Alderdi politiko berria Bogotako Bolivar plazan egitekoa den ekitaldi politiko batean aurkeztuko dute. Orain, Fark hauteskundeetako ildo nagusiak eta hautagaiak zehazten ari da. Talidomidaren biktimei kalte ordainak emanen dizkiela iragarri du Espainiako gobernuak. 13 urteko borrokaren ondotik, hainbertze aldarrikatutako erantzuna jaso dute talidomidaren ondorioz malformazioekin jaiotako herritarrek. Espainiako gobernuak adierazi du 2018 urtean kalte ordainak eman beharko zaizkiela. Horretarako kaltetuen erregistro bat egin beharko dute autonomia erkidegoek eta 2017 urtea bukatu baino lehen osatu beharko dituzte erroldak. Madrilen eratuko den batzorde zientifiko batek izango du azken hitza. Kasu bakoitza banaka aztertuko du eta hala pertsona bakoitzak bere diagnostiko propioa jasoko du. Batzordeak onartutako horiek jasoko dute kalte ordaina eta dagokien proportzioan duten elbarritasun mailaren araberakoa izanen baita diru ekarpena. Aitzineko astean elkartu ziren Montserrat osasun ministroa eta talidomida botikak kalte eginiko pertsonak batzen dituen Habite elkarteko ordezkariak. Espainiako gobernuak azaleratu zuen hurrengo urteko aurrekontuetan gehituko dela kalte ordainentzako dirua eta 2018 urtean jasoko dituztela biktimek. Erabaki hori Espainiako Kongresuan onartu zen aho batez 2016ko apirilean, baina Habitek ez zuen orain arte inongo berriri jasoa. Nola nahi ere, Mariano Garmendia Habiteko kideak azaldu du oraindik ez dutela Eusko Jaurlaritzarekin bilerarik egin, bertan burutu beharreko prozesuaz ere ariko omen dira. Talidomida botika milaka andreri eman zieten 1950ko eta 1960ko hamarkadetan haurdunaldian izandako ondo ezak arintzeko. Hainbat ikertzaileren arabera, 50.000 ume inguru jaiotziren malformazioekin botika horren ondorioz, eta egun 10.000 eta 50.000 inguru gelditzen dira bizirik. Botika 1957an atera zuen merkatura Alemaniako Grunenthal botika etxeak. Izen komertzial desberdinekin saldu zen Europan eta Afrikan, eta Ameriketako estatu batuetan ez zuten sarbidea onartu. 1959 urtean hasi ziren hainbat aditu ohartarazten, botikak ondorio kaltegarriak izan zitzakela. 1962an egiaztatu zuten talidomidak ondorio larriak eragiten zituela enbrioietan, eta ume malformaziodunak izaten zituztela haurdunaldian botika hori hartutako andreek. Espainiaren kasuan orain arte 24 pertsonak lortu dute onespen ofiziala eta laguntza ekonomiko txiki bat jaso zuten horiek 2010an. Habite elkartean 300 lagun inguru daude gaur egun, baina uste dute Espainian 600 kaltetu inguru egon daitezkela. Izan ere Espainian saldu zen talidomida botika gehien eta azkenetarikoa izan zen botika erretiratzen. Egun ospitaletan erabiltzen da talidomida, bertzeak bertze, minbizia tratatzeko, baina haunitzez ere era kontrolatuagoan. Halere zenbait herrialdetan arazoak sortzen dira oraindik ere. Brasilen lepra eta antzeko gaixotasuna tratatzeko erabiltzen da talidomida, eta ugaritu egin dira malformazioak dituzten jaio berriak. Hori dela eta Osasunaren Mundu Erakundeak botikaren erabilera mugatzeko eskatu du.
Aurtengo aste nagusiko txupinera eta pregoilari izendatu dituzte Ane Ortiz Ballesteros eta Natio Belleiro Sakristan, urrenez urren. Askapeña konpartzari egokitu zaio aurten txupineraren ordezkaritza. Pregoilaria ongietorri errefuxiatuak plataformako kide delarik. Biek alabiek ilusioz eta indarrez hartu dute ordezkaritza, eta gogotxo aurkeztu dira 2017ko jaietako erreferente bilakatzeko. Bueno, ni ilusioz beteta, gainera beti esaten dugu izendapena ongietorrirentzat izan dela Bilboren ez dakit, sensibilitatea adierazten duela, eta orduan, sentitzen nahi super pozik, Bilboko lako erabakia hartu izana, hain egoera larrian dagoen jendearekiko eta hori adierazten duelako izugarrizko elkartasuna, orduan, hori. Erazorik gabeko aste nagusia denon ahotan dago, eta haiek ere aldarri honekin bat egitea erabaki dute. Askotan errepikatzen gara, honekin, azkenean gure desiba da pankarta baten atzean jarri behar ez izana inolako erasorik salatzeko, hori da benetan espero duguna eta denok ondo pasatzea pasabarik. Biek, borrokarako eta aldarrikapenerako espazio bezala ikusi dute aukera hau, eta Askapeña izango da birritan txupinera izan duen konpartza bakarra, 2004an bezala zen. Abuztuaren 14an, astelena, Donostiako piratek Donostiako aste nagusiaren baitan ospatzen den ekitaldirik ikusgarriena eta ezagunena ospatu zuten. Abordaia. Añozko egun bat ez atera ginen portutik Nasta mila kolore dun bandera jarritazutik Ematek eta arroke Galerna posible batek eragindako abisu horiak Abordaia bere osatasunean ez ospatzea eragin zuen eta akai barruan geratu behar izan ziren, hondartza konkistatzeko aukerarik gabe. Azkenik, 5 kaldera pirata guztiak askatu ziren, bakoitza bere batelera abiatuz eta denen artean Donostiako kaia kolorez, gazteriaz eta giro paregabe batez bete zuten. Aurtengoa 15. edizioa izan da eta guztira 1720 pertsonak eta 240 txalupa inguruk hartu zuten parte. Ekitaldian ez zen inolako arazorik jaso eta behin Abordaia burututa elektrotxaranga bat aldatzean partaideen zain izan zen, jaia alde zaharrera abiatuz eta kaleak kolorez eta musikaz blaituz. Astelenarekin iritsi da festa burlatara, Josefa Erraldoiak bota du txupinazoa, haren ahotsetan Amaia Domenok hitz egin du, eta ordu erdi lehenago, 11:30 gazte txupinazoa ere antolatu dute gazte egunean, eta burlatako talde feministak bota du. Herriko gazteek ohi baino ordu erdi lehenago eman zieten hasiera jaiei astelenean. Herri bozketarekin ados ez eta gazte txupinazoa antolatu zuten eta hori botatzeko ohorea burlatako talde feministak izan zuen. Bueno, mila esker herri plazari, Josefak lapurtu digun txupinazoa botatzen usteagatik, hau bai da benetako ohorea, mila esker herri plazari, lan handia egiten ari zarete, eta guztion artean burlata feminista bat eraikitzera goaz, sinisten dugu eta egingo dugu! Baina hau ez adi hemen geratu, bale? Jaiak parekidetasunean biziko ditugu, gune askeak egingo ditugu, eta benetan guztiok jaiak izango dira, emakume eta gizonena guztiok askeak izango gara jai hauetan, bale? Bueno, herri plaza, eskerrik asko benetan, eta aurrera!
12etan ordea izan zen txupinazo ofiziala. Eta Josefa Erraldoiak bota zuen. Haren hitzak Amaia Domeño txistulariaren ahotan izan zirelarik. 25 urte bete ditu herriko erraldoi konpartsak. Bermutaren ostean presoen aldeko brindisa izan zen. Mikel Almandoz preso ohiak ireki zuen txampan botila 12 urte espetxeraturik eman ostean. 12 urte ostean naiz berriorez, lekin, oset zoratzen, baina beno, ez dugu bastu behar, hemen ez dagoela inongo garaipen horturik. Borroka jarraitzen du, helburu politikoak hor ditugu, eta horiek erdietzi arte JK aritu bat gara. Euskal presoak 3 arlotan lagundu aritugula. Politikoki, ekonomikoki, eta batez ere anilikoki. Eta orduan batez ere azken honekin, esatea egunerokotasunean, baina gaur ere Bazkarian, bilatzen diren postaltxoien garrantzia. ¿Que por qué me tacho de macho? Aurtengo festei begira Burlatako udaletxea Metatxo de macho kanpainara batu da. Besteak beste bideo berezia prestatu dute jaiei begira. Porque urge orquestar un cambio y donde hay igualdad, todo suena mejor. Metacho de macho. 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 Nos adherimos como ayuntamiento en el pleno de julio a una declaración y junto con esto, ya al margen de esta campaña, pues hemos puesto una mano roja en la calle Mayor, hemos puesto pancartas. Gaurkoan Euskararen eguna ospatzen da eta Zutagar taldeak joko du. Hotza dago gure etxea, besarkatu nahi zintuzket gaur gauean, utxik dago eko zuraldea, bihotz barru. Drogen arrisku murrizketa lantzea du helburu Hegoak elkarteak. Duela 23 urte sortu zuen guraso talde batek, oso bestelako errealitatea bizi zen garai horretan Nafarroan eta menpekotasuna zen gai nagusia. Egun ordea filosofia aldaketa bat egin ondoren, drogekiko harremana eta arriskuen murrizketa dituzte erronka nagusi. Egiten duguna da errespetatzea erabakiak, baina bakigu arrisku batzuk daudenez, zaiatzen duguna da jendearekin elkarra hausnartzea eta ikastea. Beste batzuen artean, Eneko Orrazkin eta Gorka Irisarri ari dira egun Hegoaken laguntzen voluntarioak dira eta jakin-minak gerturatu zituen elkartera. Hegoaken talde bat gara eta bolondresak eta langileak osatzen dugu. Eta bileretan egiten duguna da folletoak eta aldizkariak. Folletoak dira, horien helburua da, sustantziei buruzko informazioa ematea, eta informazio horrekin gazteriak bere kabuz hori ikustea eta interesatzea eta hola hausnartzea norberak eta arriskuak murriztea. Hegoak bajeretan eta eskoletan egiten dituen txarretaz aparte, gero ere jaiguneetan egiten du furgonetarekin interbentzio bat. Bertan lortu nahi duguna da jaigune horietara hurbildu eta kontsumo ematen diren toki horietara hurbiltzea ez, eta bertan
informazio zehatz eta praktiko horrekin, jende gazteari bere barne hausnarketa hori eginaraztea da gure helburua, bereiek izan behar dire kontsumitzea edo ez kontsumitzea erabaki behar dutenak, orduan beraiek izan dezatela informazio guztia eta gero beraien esku jakinda arrisku batzuk ekartzen dituela, autonomak izatea, bai erabaki bat edo beste atzerako momentuan. Bakoitza bere beharren arabera, eta sustantzia ezberdinekin, orduan, batzuk hori interesa handiarekin, beste batzuk bere interesa izan daiteke zen kalitateare, droga horren kalitatea zenolakoa den, bakoitza bere interesekin baino jende asko hurbiltzen da bai. Eta mai informatibo bat izaten dugu kanpoan, eta bertan animatzen ditugu sustentziak izatekotan barrura sartzea inoiz ez dakigu zer izan dezakeen eta horrek dakarren arriskua. Drogen fenomenoa aldatu zua etengabe eta eguneratuta egotea erronka dute voluntarioek. Eta gero ere bai egiten ditugu formazio jarraia eta hola, eta antolatzen gara guen artean, eta segoak ere beste antzeko kolektiboekin elkarrekin lan egiten dute, orduan beraiei ateratzen zaizkien alertak ere guri transmititu eta horren inguruan gero analisiak egiten ditugunean ikusten dugu ematen diren eta bai azaltzen dira sustantzia berriak eta bakoitza bere arriskuekin eta kontutan hartzeko. Lagundu nahi duen ororentzako zabalik ditu ateak hegoak elkarteak. Beti gaude hor borrokan, egia esan da hemen daudenak oso implikazio polita dute, baina beti behar da leku guztietara gainera, Nafarroan lan hau egiten duen elkarte bakarra gara, eta Nafarroa osotara ailegatzera behar dugu jendea noski baiet. Giroan, 3. gelditu ondoren, 27 urteko Mikel Landa Murgiarrak Movistar Team taldeagatik fitxatu du. Hau da, estatu mailako World Tour talde bakarra eta 2 urte sarituko da bertan, taldeko lider bezala bere agintzeko kapazitatea erakusteko aukera izanik. Pilotari dagokionez, atzo jokatu zen Labastidako txapelketako finala, eta Urrutikoetxea eta Larunbe atera ziren garaile, Irribarria eta Merinoren aurkako partidan. 22-14 gelditu zen partida, Urrutikoetxea erabakigarri batekin jokoan. Bestalde, Atletikeko mutilak Grezian daude da. Bihar Panathinaikosen aurka jokatuko duten joaneko kanporaketa prestatzeko prest. Partida 8:30 izango da, Apostolos Nikolaidi zelaian. Talde bilbotarrak emaitza on bat bilatuko du, datorren astean etxean lana borobiltzeko eta Europako txapelketara pasea lortuz. Azkenik, Retabet Bilbao Basket taldeak fitxaketa berri bat egin du, Ricardo Fischer. Inkorporazio berri honekin, hasteko dagoen denboraldi berrirako talde sendo eta indartsu bat eraiki nahi izan dute. Fischer, 26 urteko jokalari brasildarra da, eta bere aurkezpenean taldeari irabazten laguntzera datorrela adierazi zuen. Iruñeko Zentral Kafe Antzokiak udarako musika plazan egitaraua aurkeztu egin du. Ostiralero arratsaldeko 8:00 Burgoen enparantzan doainik izanen dira kontzertuak. Musika estilo guztiendako tokia egonen da, bai txikiek baita helduagoek ere disfrutatu ahal izanen dutena. Datorren ostiralean abuztuak 18 The Lazy Daisy Band taldeak eskainiko du kontzertua.
Iruñeko talde hau orain dela 3 urte inguru sortu zen country eta bluegrass estiloko musika eginez. Egun, country, rock, blues, folk eta rockabillyren eraginpean kokatzen dute beren musika, napar country bezala definitzen dutena. Hurrengo ostiralean, abuztuak 25, Rockstars taldearen txanda izanen da. Hainbat musika talderen kideek sortutako banda da, ala nola, Taken, Night and Ayes, Billy Goat. Horien eskutik Guns N' Roses, Bon Jovi eta Deep Purple bezalako talde handien bertsioez gozatzea posible izanen da. Zentral Antzokiak irailaren lehenengoan emanen dio amaiera musika plazan egitarauari The Disappointments taldearekin. Honek Hammond organoan oinarritutako musika eskaineko du, soul, blues eta mod jazz estiloen eraginpekoa, musika beltzaren kutsuarekin nahastuta. The Disappointments taldearen eskutik hainbat garaietako erritmoez gozatzeko aukera izanen da.